Alexandra Larralde naiz, Ainoarra naiz eta hemen etorri naiz nire euskarako maila hobetzera. Aspalditik nahi nuen pixkat euskara bereskuratu. Txikia nintzelaik banekien pixkat, baina pixkat galdu egin nuen eta nire familian ez dugu asko erabiltzen. Nire belaunaldian gero eta gutxiago mintzatzen da eta pixkat nire nortasunako hutsune bat egon zen eta lan eginez eta egunero 6 orduko klaseak segituz bereskuratu dut, uste dut. Iparraldean uste dut azken urteotan berriz balioan ematen dugu euskara. Gure itxaropena da bereskuratzea eta hurrengo belaunaldiak erabiltzea egunero eta euskaraz biziko direla espero dut. Eta hemen deskubritu dut euskara ikasteko modu bat nun irakasleak benetako euskarako maitaleak dira, transmititzen dute haien ilusioa, haien gustoa eta orduan uste dut errezago dela horrela ikastea. Zenta zentzua hartzen du eta nahi duzu haiek bezala zerbait euskararentzat egin. Deskubrimentu edera izan da, Lazkaotarrekin harremanetan izan gira eta ikusten da hemen Lazkaon nola herri guztia parte hartzen duen gure prozesuarekin, ikasteko prozesuan eta benetan itxaropena ematen du. Nire ustez, jadanik jakimina hori badute eta ni bezalako nortasuneko hutsune bat balin badute. Erreza da bakarrik adibidez ikastaro motz bat eginez, ikusiko dute posible dela momentu motz batean gauza hainitz ikastea. Eta hemen giro izugarri ona ezagutuko dute, jende oso interesgarria eta esperientzia eskarmentu oso polita da.